Bermeoko udalak bera zerbitzua aurrez aurre eskainiko du berriz ere ekainetik aurrera. Honela, herritarrek arreta zuzeneko zerbitzuan egiten zituzten tramiteak burutzeko aukera izango dute, beti ere 010 telefonoan edo 010 abildua bermeo.eu helbide elektronikoan hitzordua eskatu eta gero. Beraz, bulegoan, herritarren eta langileen osasuna bermatzeko neurri guztiak hartu eta segurtasuna mantentzeko lan dinamika zein protokoloak finkatu ostean, udalak arreta zuzeneko zerbitzua berriz eskaintzea lortu du. Bulegoak orain arte beharrezkoak ziren eta urgentziaz tramitatu beharreko gaiak bideratzeko, astean behin herritarrekin hartu eman zuzena bermatu du, beste baliabide batzuen bitartez ezinezkoa zuten herritarrei arreta eskaintzeko, eta korreo zerbitzutik jasotzen ziren eskariak erregistratu eta tramitatzeko. 60 herritar baino gehiagori eskaini zaie arreta zuzena pasaden apiriletik. Ekainetik aurrera beste urrats bat eman eta herritarrei hitzordua eskatzeko aukera eskaintzen zaie edozein tramite arreta zuzeneko zerbitzua erabilita burutu ahal izateko.